nola bizi, gaizki bizi nuen, izan da. Eta nola erran dut. Bertsuaren epaitzea ez da gauza erresa, neski. Zeren eta arzen bat ditugu 77 aitzineko 3 txapelketak, 72, 72, 75, be ikusten da beti, bertso txapelketa eguna pasatu eta kritika gogorrak ateratzen zirela beti. Eta jendea ez da ados, epaimaiak emaiten duenarekin. Eta 72an, horretzen zira, zerak basarri, 2. pasatu zen, eta Uztapide lehen, orduan, eta hor ere gaitza izan zen, gaitzeko kalapita.